etorriak Nafarroako bufoietara. Eta gaur hemen ditu gurekin gonbidatu premiumak, Danel eta Maider, atopeko titiak eta guzti. Mila, esker hemen izateagatik. Zein da 17 kapitulu eta gero, ondikan ez dago konsensu argi bat introaren inguruan? Ez. Ongi etorriak... Nafarroako bufoietara. Bufoietara. Bufoiak. Ez que batzua esan zu bufoiaketara, Hostia, hau, zuk esan tenien aurrekoan. Bai, ez que horregatik ez azten genbile, baina ondikan. Aurrera egin duzu nenia. Bufoiakera. Baina egin dut nahiko progresioa handia, ze lehen egin behar nuen bakarrik oroitzen zarete eta botatzen nizuen kanpora, porque behar nuen bakarrik egin bestela. Eta gainean nago lasai zuekin oso ongi, zorionak itxaso. Progresio, oso ongi, zango diogu zure terapeutari oso ongi zaudela evoluzionatzen. Zuedak izu terapeuta bat diela 1089 gigapeuta? Da nire azken bola benetako txiste txarrago. Baina mekunde, nik nahi gigapeutak direlako askoz gehiago, no? Eta berkeagoak seguraski. Seguraski. Ja. Galetuko ez dakit. Berkiagoak. Ene maitea. Ene maitea. Ongitote gure programa informatiboa. Oazen lehenengo berriarekin? Fanbiarko. Ez da baldin badago berriarik. Oso berri freskoa da eta dauka baita ere odol freskoaren usaina. Gustura datuko nuke fresko pixka. Freskoa edo odol freskoa. Berdin jat, bai. Guazen man. Ez, movida da ez dakit Halloweenen fanak zareten zuek ala ez. Teorian bai, baina gero oso gultian ez. Ah, bale, interesgarri hau. Halloween gustatzen zait gehien bat como umientzako beldurrezko gauzak. Kalabaza bat, edo eskleto, ai, que simpatika, bai. Baina gero, benetako krema. Ja, benetako, la películas de miedo ez. Inoiz. Ni gustatzen zait, justo horregatik, denbetan jarte dituztelako gauzak kalaberak, armirmak... Kalabaza, xagusarrak... Xagusarrak, nahi gustatzen zait delako creepy eta gauzatxoak bai, baina gero pelikulak, de hecho, ez ditut ikusi beldurrezko pelikulak bakarrik. Bakarrik ikusten aldut bakarrik, Midsommar. Azkenan ez genula hitz egin. Egia da hitz egin genuen horri buruz. Bai. Zela, beldurrezko pelikula bat bakarrik ikusi altzen nuen. Bai, brutala. Sin más, ez da. De hecho, ez da oso brutala. Hori da daukon asuntua, ez dala asko como de... tiruak eta odola eta tripak eta tal, bada. A ver, es que dago momentu, bai, es que claro, zuk hori da, es que ez du nahi destripatu. Baina badago, pelikula horren asuntua da, zuk ikusi, zertzen zara ikustera pentsatzen, jode, no, loretxoak, beldurrezkoak bai, baina dauka como un ambiente... Bai, oso hippie. Bai, hippie eta nola, ez? Sekta baten ingurukoa da, ez? Bai. Nola lasaia eta esan zu, bueno, bale, da txungillo, baina ez da gore izango. Badago momentu bat pelikulan, eskete, apurtzen dizu burua, gertatzen zen plan de, ez gertatu da hemen! Ez que nire gustatu ditzean momentu horregatik, porque momentu bat dela horrible, baina alde berean da sorprendente. Harritzen zaitu, zen ez duzu espero, y es como, guau, que bueno. Bueno, agian ikusi dezakegu norbaitekin, eta gero ja ikusten baldin badugu dela guretzako, ja bakarrik ikusi dezakegu. Osea, sabes, denengo redinekin eta gero ja gabe. Osea, pertsona batekin eta gero ja... Bai, eta gainera, beira, bai, ikusi. De hecho, ikusi batera, zen horien pentsatu dut. Bai, ez da gertatu dut. Ez beldurra mango dulako. Baizik eta horien pentsatu dudala, ni momentu horretan harritu nintzela asko eta gustatu izango litzaidake norbait izatea, en plan, ¡que muerte, tia! Eta ez neukan inor. Ose, garatu nintzen en plan, no, ja... Nori esaten dut, norbait dago Midsommar ikusten. Ze pelikula fuertea, eta oso ze bakarrik nago. Ni daukot oin gaudela como gure zinema sekzioan, gure programako zinema sekzioan daukot beste rekomendazio bat da bizitzen ikusi dudan beldurrezko pelikula bakarra, deitzen da Maligno, eta da ikusi behar dut... Zure bizitzaren inguruan. Ikusi behar dut egunean, eguzkiarekin, persianek igota lagunekin eta baina da, hain barregarrixa. Ai? Munduko beldurrezko pelikulaik barregarriena. Dauko trama ridikulo bat, dauko presupuesto oso prekario bat, eta ditxu baliabide batzuk, que berez, hori, iluntasunean eta como prest bazaude, beldurra ematen dau. Baina, kentzen badiozu como solemnidade hau beldurrezko pelikula daukien, eta ikusten mozu bakarrik, en plan,
komedia bat bezala oso barregarria da. Eski niretzako gakoa batzutan da hori, ez? Osa, pelikula inguratzen duen guztia. Esperientzia inmersiboa. Ez dut inmersiru nahi inon. Baina gehien bat musika niretzat, osea, baldin banago pelikula bat ikusten edo momentu bat dela horrela beldurgarria eta kentzen dut musika. Bai, eske nik jisten dut askotan volumena entzetuteko musika. Hori da. Porque eske bestela ezin dut jarraitu ikusten, Bai. Eta egia esan da, bakarrik ikusten alditut, igual ez beldurre, baina zientzia fikzioa pixkat adibidez... Thriller. Bai, edo ez thriller ez, eske zait gustatzen thriller. Eske thriller psikologikoak niri dira igual beldurra. Ba, eske nire ez gustatzen. Nire gustatzen zait, Odola, Aliens, bai, cosas así. Thriller! El trailer. Bai, berri bat dago. Movida da, erakutsiko izkizuet irudi batzuk, eta ea hau beldurgarria den zuetat edo ez. Guazen ikustera, ikusten ditugun bitartean komentzuko dugu, ze uste duzuet dela hau. Ikusten ari duzuen hau. Jartzen dau bideo. Ez, bideoa jartzen ari den bitartean moitzen ingo dugu. No, baina, klaro, eske bideoan azpian jartzen dau pertsona honen dekorazioa. Egia ez naiz fijatu! Pertsona batek kurra dau asko bere Halloweeneko esperientzia imersiboa. Eta gero ikusten da pertsonaren etxea barnetik, eta esan behar dut hori dela kurra dauen bakarra. Proiektorian asuntua oso guapo da. Está guapísimo, osa, ni hori ikusten dut kaletik eta mango zira... Eta gastatu ditu, €190 proiektore batean. Hombre, jartzeko... Jode, baina jartzeko bakarrik hori, pues da hori €30gatik. Baina gero proiektoria erabiltzezu. Claro. Ostia! Zer gertatu da, zer duzu horrean? Beldurra! Halloween, bai. Halloween. Pues bai, €190. A ver... €30gatik eta de proiektoreak. Bai, kutre, baina jartzeko... Baina zuten asko plan batzuk digela como lupa bat eta sartzen duzu telefonoa barruan. Ez, oza, holakoak ez €40gatik, oza, txikitxoak, baina ez bakitzen zaten duzuzu. Beitu ze kurioso, beti ikasten dugu zerbait. Orduan badakizue, zuen etxea dekoratu nahi baduzue Halloweenerako. €30 nahikoa. Gustatzen zait mordo bat, horrelako gauzak benetan serio hartzen dituen jendea. En plan, badau jendea, sobre todo gertatzen Gabonetan, jendea gehi ditu las olimpiadas. Amazazpi arbola eta elfuak eta tailerrak eta trena. Eta hemen ez hainbeste, baina Erresuma Batuan eta Ameriketan, Ipar eta Hego Ameriketan eta Kanarietan ere. Kanarietan dau etxe bat, urtero egiten dauela kristoneko dekorazio bat, eta hain como fenomeno kultural bat bihurtu inzan, ez dakit auzoa edo herri osua sartu zela proiektuan, eta dukate hutsa bat donatibuekin, eta imaginatu ditzen zarela, nina sonsoles, eta utziko ditut €50, eta €50 horrekin jartzen dute elfo bat etiketa batekin sonsoles. Buah! Oso guapo En dago. serio, nik nahi dut elfo bat nire izenarekin. Ba, joan Kanarietara, da kristoneko fenomeno bat, eta hau Halloweenera pasatzean, daukotzu alde txarra dela, kontzeptua ez dela amigable. Ja, da nahiko beldurgarria. Bai, da txantxa, en plan, como txantxa txunguak bezala, jendeak oso serio saiatzen denean broma bat egiten norbaiti, baina paso egiten da. Rabia maten dit, zenituen programa horiek? Bai. Ai, que mal rollo, paraten unos gaizki. Ez que hor ezin zara inbertsio. Kamara okulta eta horietakoak, ez? Bai, eta baina nik ikusten ditut bromak, ematen alditzula infarto bat. Baina zer grazia da, ez que nik horretan, eta baita ere, en plan, norbait sorpresa bat dauka, eta da, etorri oso gaizkinago, ez dakiz zer, batak izer zu apuetzen zara pilo bat, garatzen zara, eta ez dela, tiriri, horixe da, esan, etorri nire etxera, ingo gau festa bat. Claro, me la gozo, porque ya, ibilbide guzti hori nago, la, ¿sabes? Ez dau, kontrapuntuan... Eta ez dago nire antxitatearekin hemen, en plan, hilko da, en plan... Kontrapuntu honek ez dau postasuna gehitzen. Ez du? Como mierda. Ez du? Osa, ematen gogoak, en plan... Ba, hau da honen kasua, en plan, indozu gauza bat oso borondate eta esfortzu handiarekin. Bueno, esfortzu handiarekin. Erosi du proiektore bat, jarri du, oialki bat... Ez da handia egisa. €190 Bueno, bai, da esfortzu handia lan egiten diru hori irabazteko. Bueno, edo droga saltzen, igual hori lan bat da. Eta esfortzu handia, hombre. Bueno, a ver, zuk fabrikatzen malin bauzu droga, bai, Eta poliziaren atzetik antxetatea psikologoa, jo que sé. Bai, bueno, daukate gabinete psikologiko bat, para narcos, espezifiko. Ni ezingo nintzateke drogadita ez, drug dealer izan.
porque egongo nintzateke beti paranoia batik. Bai, Es que no me sale, no me sale. Gabinete Psikologiko bat, ansiadia lantzeko bat. Tu, pues, egon barko nintzateke. Hor negozio bat dago, Ostras, bai, ni pensatu nahitxe, igual montatzen dut gabinete psikologiko espezifika para narkoentzako. Edo kriminalentzat ere, Osa, narkos bai, kriminales generalian. Beira. Rollo, pentsatzen ari zara krimen bat egiten? Etor zaitez nire Galdera bat. Eta lasaitasunez egin. Psikologa baldin bazara eta norbait etortzen baldin bada, esatera horrelako gauza bat? Zerbait ilegala. Zerbait ilegala. Depende. Oso nervioso nago daukadelako gorpu bat nire sofazpean. Bueno, Zer gertatzen da? hor ez dago sekreto profesional. Ez. Nik uste bai sekreto Ez, konfidenzial. gorputza, es un crimen. Hor dago, badago modulazio bat. Bai, Osea, Egia da, que zu abokatua zara. Abokatua zara, ez Orduan, abokatu. a ver, bueno, abokatu, nire ez da abokatua. Nik ikasi nun izuzen bidea orain dela urte pilo bat. Bueno, Bai, baina, a ver, hor dago, como ponderación de eskubideen Vale. ponderazio, azkenean dago krimen oso larri bat, Bai. eta hor ez dago sekreto profesional. Sekreto profesional egon daiteke, Elizan. baina, Ez da ere? a ver, claro, Elizara, peña, igual joaten da esatera ez aquí. Ah, bueno, hori igual, baina psikologo batek ez dut ez jodas, dagoela, osea, hor ez dago sekreto profesional. Nik uste dut ez dagoela sekreto profesional. Ez luke Claro, egon beharko, ez luke egon beharko, zentzuri izate izute hori, eta... Hombre, hilduzu Claro. pertsona bat, cabrón. Claro. Baina nun Bueno, marrazten... Nun marrazten dozu marra, esan nahi nire A ver, psikologuai esan dut, ze momentutan- lapurtu da la Carrefourrean. Claro, baina nire dut ezberdin. Baina nire bai krimen Jode, bat. ez baina... Nabil esaten nun dago, Oso galdera hona. Claro, da bizitza jokoan, bizitza edo integritate fisikoa jokoan jartzen duzunean. Bera, daukan nire emakumea lotuta armairu batean eta nago oso ansiedade handiarekin. Zen, karo, oiukatzen hasten baldin bada eta entzuten diote bizilagunek, menudo marrón. Claro, pues... Zan nahi dut. Hau eta barregarria barkatu. Baina, eski imaginatzea hori, en plan de... Ez que zan nahi dut, psikologo azteko, freudiano bat elan. hori da zure aitarekin daukazulako trauma eta... Hori da. Tarduan bai, sexua bai, ere bai. Eta ametsak, bai. Ez, baina, nik uste dut ez dagoela sekreto profesional. Osea, igual baldin bada, eske kleptomanoa naiz eta gonaiz lapurtzen ez dakin honen ez dakin, joder, hor bai, baina, oie. Eta egon bezala lapurtzen orfanato batean. Umeak! Bueno, Depende ikusten zertarako. eske, zuzenbidea oso komplexua da, Komplexua da, eta eskerrak hemen Ja. gaudela, haude batitzeko jendeak jakin Claro, dezan. jakin dezan. Nola aktua, psikoterapeuta bat zara, eta gigapeuta bat zara, eta badaukazu klientek. Ez naiz mila gigapeuta, ozen Horixe bazio. da. Ez, baina bukatzeko, amaitzeko honekin. Osea, ez nago ziur, baina bai uste dut nagola oso ziur, arraro egingo zitzaidan norbait hil duenak edo daukana bere emaztea edo nor sekuestratua jutea psikologo baten gana esaten. Bueno, Oso hori txoin, nola ditzen da. Neska bat. Asunta. Jaycee Dugard. Badakizu nola duen Jaycee Dugard? La Pegetan de- jazu mordo bat. Pegetan, sade, como true crimer. Ah, ez. Jaycee Dugard da, estatu batuetan gertatu zen kasu bat, hau bastante iluna da, bale, baina. Halloween. Izango eta. Halloween. Halloween. Izan zen kasu bat, neska bat bahitu egin zuten. Okei. Ditugu bizilagunak, platoan. fantasma. Bai, neska bat bahitu zuten, eta urteetan zehar neska hau egon zen bere bahitzailearen etxean, eta pues, hainbat abuso kasu gertatu síndrome de Estocolmo. Eta bar, ez, Hori okerrau. bezala Barkatu. Okerrau. Bai. Neska hau bere bahikuntzatik bizirik atera zen, eta ateratzen moduan izan zen bahitzailea zantzelako poliziaren gana, ze bahitzailea zegoen akusauta de... ez dakit... Beste abusuren baten gati. Bai, abuso sexual temengatik. Eta esan zuten, kaixo, nahi dut jakitea, kendu dezakezutela nire abusaketa akusazioak, ze daukot neska hau etxean, eta ja ez daukot beharra inorengan abusatzeko. Eta konfeso egin zuen, hau oso iluna da, ze, klaro, polizia da en plan, baina hau da, 10 urte bilatzen egon garen tipia, eta tipua, Bakitzu, oso estrañoa. Ostra, bale, orduan, ez den harritzekoa psikologoaren gana joatea. Joan baldin bada poliziaren gana. Eta neska atera egin zen bizirik, eta orain, pues... Posten naiz. Psikologoaren gana. Bizitza normal bat. Psikologoaren gana da. Rama guzti horrekin, baina... Horixe bera. Qué fuerte. Es que, te lo juro, o sea, begira. Ez que oso iluna da, oso iluna. Begira, o sea, es que gertatzen diren gauza batzutan
hain harrigarriak, eta hain, en plan de, no puede ser. Es que ni naiz trengidaria, nada me sorprende. Ja. Zanpikutara. Nena, pues... Nik horregatik ez dut ikusten true crime. Ez dut gogoratu nahi. Enparan negatzen naiz pila bat gainera, eta gainera, gero, kaletik goaten ez da pentsatzen dut, hau da puto psikopata bat seguro. Te lo juro. Eta kontu abitza bere psikopata. Hori pentsatzen dugu denok danel ikusten dugu. Gauza normalan, Denela supermajo, egia esan. Bai, esagutzen duzulako. Cariño. Bai, baina ezagutu gabe. Es que, claro. Bueno, guazen Edo horrengo... Maider. Bai, ezagutzen duzunean okerrera, bai. Eskermila, bai. Ai, Jesus. Ai, Dios. Bueno, guazen urrengo berriarekin, Bai, fan biharko, bai. Baita ere daukala lotura, guzti legal, zer den legala, abuso eta guzti honekin, osea, que gaur gaude pixka bat, baita ere... Zuzen bidea. Zuzen bidea. Bueno, alio. Ez dago irudirik, ez dago bideorik, baina eski ja hitz egina nahikoa da. Ze, movida da, Bartzelonako unibertsitatean, orain, adostu dutela praxi txartzat hartzea, ikasle eta irakasleen artean sexu harremanak edo harreman sexoafektiboak izatea. Orain. Bai, orain. Hori ez zegoen idatita. Claro. Bueno, unibertsitatean. Claro, porque guztia gara helduak, ez? Bai. Orduan, baina, karo, baitare dago rol eta dinamika, botere dinamika bat, orduan. Baina, bueno, movida da guzti hau gertatu eta idatze behar izan dela, ze lehengo errektorea, Bartzelonako Unibertsitateko errektorea, ustezko sexu jasarpen kasu batengatik izan delako epaitua. Eta movida da, ari zela adibidez, pues, ez da, kasu honetan zen neska baten tesia zuzentzen, eta hori bilatzen zizkion mezuak, lekuzkan posaude mezuak, en plan de zurekin ametxekin dut eta oso ongi genuen, eta horrelako gauzak, sabes? Eta eske horrelakoak, hori tioz, unibertsitate gara, guztia gara helduak ez dakizer, baina eske botere dinamika. Claro, eske, osea, a ber, ja uste dut badagoela botere dinamika naiz, eta ni ikasle bezala irakaslearen gana joaten naiz, eta gustatzen dut dagolako el halo del botere hori. Baina, bueno, kasu horretan, osea, hor dago jokoa, baina ni noa horren gana, baina eske kasu honetan... Predatorio. Claro, en plan, zu ikasle bezala badakazu desira irakasleakin egoteko, beste asunto bada, baina alderantziz asko zere predatorio. Claro, osea, eske kasu horretan da, irakaslea, nahiz eta ni adinez helduko, osea, adin heldukoa. Adin heldukoa izan da, legala da, ez da etikoa, eta golako botere erlazio bat. Alderantziz, baita badago. Eta konpromesu bat, ze bera zure bila dator, eta esan zeike, no, maite, ez dut segura, baina jarraitzen da zure irakaslea izaten. Claro. Orduan, eta de hecho... Baina kasu honetan ja da, vamos, deskarau. Oso deskarau. Jarri behar dut, esan behar dut oso gauza polemiko bat, baina... Helduen harremanen 185 lanian ematen da. Lanian, botere dinamiko mordo bat. Segatxik egin zeik etxortan zure jefiakin, zertarako. Ez dakit hau praxi txarra denik, en plan, ez dakit komprendiruta dauen edo ilegala. En realidad badago esaera bat ez, donde pongas la olla... No metas la asunto, bai. La pip! Bai. Baina bestela nora fan bizarez, bakarrik zure lanien ezagutzen Claro, ez, baina, bueno, bai igual, karo, esate duzu, berdinen artean esango genuke, baina, karo, eske berdinak, no, oza... Baina egia da ekipo, oza, arrazoi duzu eta lanean ere horrelakoak geratzen dira eta izan daiteke ere nahiko triki, baina unibertsitatean nik uste are gehiago. Eske barkatu. Hombre, nahiko nuke jakitea jendoren adina. Exactamente. Claro, pues igual, emezortzi emeretzi 50. Exactamente. Errektorea zen, oza, izango zen un viejo seguro. Viejo? Edo 40 urte, eres un viejo, 18 urteko neska baten dako. Hoize. Eta gainera, 18 urterekin, zuzaude zure karrera egiten rektorea dauka. Osa, niri kasi pertsonala, ez? Adibidez, nire unibertsitatean, eta ni egin nuen antzerkia eta performantza, ez? Orduan, zuari zara zure bidea egiten, hasteko saiatzen zara, en plan de, bueno, pues hortan zaude zen nahi duzu, horretaz bizi, ez? Antzerkiaz bizi, edo aktuazioaz, edo bat eta bestea. Eta adibidez, nire unibertsitatean zen oso guai, ze irakasleak ziren industrian lan egiten zuten pertsonak. Orduan, laguntzen zizkioten... Pixka bat networking, bai. Claro, horregatik, ez orduan zuzaude ikasle moduan, baina baita ere, badirudi batzutan zaudela casting bat egiten, ez? Porque badakizu konpainia bat daukala, badakizu zinema zuzendaria dela, badakizer ez dakizer. Bai, jenduenekin lan egin biozu, gara? Claro, orduan, baita ere daude hor... Hor bai dagoela botere harreman bat, maja, porque ez da bakarrik irakaslea delako, y me pone, porque irakasle, es que hor badago...
manejo el cotarro hemen mundu honetan. Eta orduan, ni oroitzen naiz, bazegoen tipo bat, izan zela nahiko zinema zuzendari famatua, eta... Almodóvar? Ez, han, Eskozian. Eta... Vale! Bai. Eta internazionalei, kanpotik gentorren jendeari, asignatzen ziguten tutore bat, ez? Eta justo hori zen nire tutorea. Eta tipoa gertzen zen, edanda beti. Edanda, mitinetara, Edimburgo oso ohikoa da, bai, egia da, baina edanda beti. Eta tipo hasi zen ja gauza como arraroak egiten, miratzen zizkidan mezuak gaueko 11etan en plan de zer modu zaude, no sé qué, de repente etorriz, negoi como harrituta, en plan, esaten dien jendeari, en plan de horrelako harremana dituzu en plan eskolan eta, pero yo que sé, igual... How are you? ¿Sabes? How are you? How are you? Zentuan egin. Markatu giparria. You look very pretty. You look very pretty. Ematen du indiarra. You look very pretty this morning. Ondo iten da? Ematen du... Bueno, eskizan da zu racista, esan behar duena da zu racista. Ematen du... A ver, zentu indiarrak bai enfatizatzen duela erreare, bai. Daukazu hori, Eskozia eta Indiako... Gainera, Eskozian daude Indiako inmigrante asko. Pues ya está, dago egiten hori. Indiako inmigrante bat Eskozian bizitzen. Nabil pentsatzen emakume honetan ospatu zuena Margaret Thatcherren heriotzaren urteurrena? Zate dut zia, ez oso ikusti bideo hau? Da fantastiko, da emakume bat oso asento itxi batekin. Zate dut zia, zeuk? Bai, igual da Margaret Thatcherren amargarren, heriotzaren amargarren urteurrena. Eta zepetzen da oso tezu, I'd put a stick in her heart. Stick in her heart? I put a stick in her heart. Baina, bueno, ez nuen zure historioa, moztu. Ez, hori, eta orduan, hasi zen, como, pues hori, gaueko 11etan bidaltzen mezuak, en plan de, kaixo zer modu zaude, eta gero en plan de, esan zidan, en plan de, pelikula bat egingo dut nahi duzu etorri, eta pues vale, sabes, eta hasi nintzen, eta pelikula zen truño hutsa bat, eta gainera... Bere etxean, kamara bat. En plan... Ez desnudo, akarri. Ez, arroparekin eta guztia, baina eranda eta gizer, bueno, tipo zen arraroa, eta ni orain, bueno, orain ez eta lehen ere ja, osea, urte bat pasatzenen ja konturatu nintzen, en plan de, tipo hau, en plan de nire bizitzatik, osea, paso, me da igual si es Almodóvar, osea, paso. Eta izketan, ja, hau, hasi nintzenean ba esplikatzen, ze karo, nea Siberria, toki, nizaten nuen, bueno, pues igual ez da, baina ez da egokia, osea, ez ari zara, ez... Eta hasi nintzen izketan, eta tipo egiten zuen, ba hori, urtero norbaitekin, eta orain ez dago unibertsitatea. Eta urtero erabakiten zuen, ba, pare bat neska, eta, pues eso, ez zuen ezer egiten. Ez? Ezer. Bueno, ezer, baina zuri jamaten dizizun marrollo. Hombre, no, egiten zuen. Zuri joten zinen deseroso klasera, deseroso ez dakin nora, deseroso. Egiten zuen. Bai, osea, lekuz kanpo zeuden gauzak ez, baina, karo, en sí es, pues... Ja, baina ez justu joa con su rayada mentala. Claro. Hau normala da, ez da normala, ez daki zer, komplazitu bar dut ez, porque bestela, porque pum, porque ja ematen dizu... Eta hau da, patriarkatuaren como truko de magia oso interesante bat, dela oso ohikoa da, ambito honetan, show business asuntuan, botere dinamiken bidez, jendearen atzian fatia, jendea favoresirutia zeuri satisfazireuten dututen einean, eta bar, Baby Reindeer ikusi duzu, Zein? Bai. Ez duzu ikusi Baby Reindeer, el enano de peluche? Ez duzu ikusi? Daniel. Ikusi behar duzu. Justamente de esto. Baby Reindeer. Buenísimo. ¡Qué fuerte, qué fuerte! Hardcore, es que da hardcore. Bai, da hardcore, bai. Igual ez dut ikusi nahi. Baina, bueno, hau gertatzen da, eta gero egiten dute como... Tururutut, eta, klar, problemia da, emakumeak sexua daukatela direktoriekin, eta hola lotzen dute dena, no seke. Baina sistema osoa montauta dago, hau incentibatzeko. Azkenean, unibertsitatean gertatzen den berdina. Hartzen bozu teknikoki legaltzat jende helduen artean harreman sexoafektiboak gertatzea, eta ignoratzen dozu guztiz dauen como botere dinamika super nabarmena, eta duzu, no, bueno, baina helduak die. Bai, baina eske heldua zare eta ez gustazu egiten nik gure dana, te joda la vida. Eta ez bakarrik hori, zu heldua izan da, jakin behar duzu, niri ikasle bat 18 urteko neskatila mutiko bat etortzen bazait,
ligoteo, patatin pataton, ni heldu, hor naiz heldua eta irakasle bezala, jakin behar dut non dagoen nire muga eta nire tokia. Ez jarraitu, hor dago movida. Bai, ez bakarrik daukan boterea hori bait, eta gero daukazun botere ere bai faktikoa hor situazio horretan, ez? Eso es. Ez jarraitzeko historio horrekin. Hor zabitz, arauen pixua uzten jendearen bolondate honean. Ja. Eta hori inoiz ez da murtetzen. Nik uste horregatik egin dute, hau, klaro. Aukeratu dut hau Barcelonetan eta ongi iruditzen zait, osea... Gero amaitzen dela unibertsitatea, barkatu. Ez, existituko da, igual noiz bai, eta irakasle gazte bat eta ikasle gazte bat, eta benetan maite betzen dela, seguro. Edo ikasle bat 40 urte duna. Daude, beti daude. Pero txika, 4 urte dituzun antxetan, pues ya follarás luego, ¿sabes? Claro, edo unibertsitatea amaitzen denean, pues ya ez dagoenean botere erlazio hori, pues ikusiko dugu. Edo ez izan zure irakaslea, edo zuk esan, oie, lo que sea, baina ja, edo hori, edo adinek ez dela oso... Ez oso ipagarria diferentzia, ez dela oso handia, pues oie... Pues que badaudelako ikasleak dituztela ja hogeita mapiko urtaz direlako erandu, bueno, ja hor. Movida, bai. Oso ongi. Barcelona! Oie, ekipo, geneukan sekziorik. Bai, baditugu. Maitasunez ari garela, venga, Maider. Venga, maitasunez ari garela. Nire sekzioa gaur, nire sekzioa da gauza raroak. Venga. Bale, orduan, gaur da eskua eskatzeko modu edo era arraroak. Guazeman, orduan, baditut 3, bale, eta top 3. Hasiko naiz, normala, bai. Izan zen mutiko bat, erosi zituela txokolatezko arrautzak. Beira. Bai. Ni bezala. Bai. Baretu nizun zure. Zego goxoa zegoen, emaitun bat, Maite. Eta gorretu nuen gauerako, dios, oso goxoa, Ferrero goxoa. Sexuaren sustitutua. Baina ziren, osea, ez ziren Ferreroak ziren bomboiak, osea, guztia zen txokolate. Baina marka da Ferrero. Baina ez zukan, musentzen pilo. Espazio hau Ferrero goxoa dakarkizu. Patrozinatua, bai. Venga, dale, Maide. Txokolatezko arrautzak, handiagoak, zureak baino. Eza zureak. Baina, ez dela importantea, ze, karo, sartu zituen notatxoak arrautzen barruan, eta, karo, neska Juan Marten irekitzen arrautzak, eta notatxoen barruan azkenan aurkitu zuen, nirekin ezkondu nahi duzu? Baina eske nirekin arazo bat izango zuken, porque jango nituen ere bai notatxoak. Claro, hori da movida. Irekizuen eta ikusi zituen notatxoak. Ezen hil eta zituen paperak jan. Baina eske, papera, bueno, beti jendeak gordezen ditu eraztunak, en plan, janarietan. Pelikuletan ez gordezen, en plan, postrako pastelian godo ginazat. Ni, en la UCI. Claro. Gainera, nik jaten doan moduan, aspiradora. Fijo, ez que segurazki nik baditut eraztun pilo bat hemen. Eta horregatik ez hau dizkonduta. Eta pretendiente pilo bat hortik, amaitzu dutenak afarian, plan. Igual urrenguan. Zezan bina ben, edo txampaina da lontzia. Ke ba? Eta gainera, zein da espero dozuna, en plan... Bai, nahi du! Ze polita! Aipatu duguna leheno, en plan, broma txarrak edo oso baizinago, no sé qué, es como berdina, es como, ez da beharrezkoa. Eta gainera, esan duzu, esaten duzuna, da, egoera izan behar dela polita, no, super... Eta, potando, jende guztiaren aurrean nahi, baita zaitut! Nun aurkituko... No, nun gordeko zen, ze janaritan izkutatuko zenukezuk janaritan? Erastun bat. Babarrun egozeta. Alubia! Zerbait moztu behar den zerbaitetan. Horixe da. Porque egin barru zu horrela eta hor, como edo pasta, roskoan. egin dazula, como arrom. Si, roskoan, bueno. Ez baina babarrunetan da, pues jaten baldin baduzu, gero ongi zoaz komunera. Ez, nik diot, roskoan, ze roskoan, ja, joango zara zerbaiten bila. Vale, prestatuta ja, orduan ja, claro. Eta erastuna tokaten bagatzu, ordaindu bizut asko. Eskondu nahi dut, bai, baina ordaindu bizut. Ordaindu ezkontzan. Gonbidatu jendea benetan. Zen hori gorrotu botek, nire ezkontzara gonbidatzen zaitut. Mentira! Ordaindu behar dut. Bueno, hori da beste asunto bat. Beste kexen asuntua, bai. Itze ingo dugu beste urrengo programa batean, bale?
Bueno, honek ez zuen eraztuna izkutatu barrautxoetan, oza, gutxienez izan zen azkarra, notak jarri duten, rollo, jaten badu, ez da 5.000 euroko eraztuna, bale? Ego ez da hilko. Me la suda, 5.000 euroko eraztuna, importantena da, 5.000 euroko eraztuna. Ez dut uste eraztun batekin hil zeikela. Nik Ez txikitan dut uste. 2 euroko txapon bat. Daukalako zuloa, para respirar. Nik txikitan 2 euroko txapon bat traguna, eta hemen nago. 2 euro. Bueno, hemen zaude de aquella manera. 2 euro. Ze hori zan barra super zaila. Aktitudia badakatzu ez. Ze bat urte zenituen? Ba, oso txikitsua nintzen, porque, claro, nintzen enterau. Gero nire amonan txian nagoen, en plan, bueno, pues ya lo cagara. Ba, igual lau edo bosturte nitxua. Nire amonan etxean. Nik nuen katuaren janaria. Beira. Bueno, baina ni... Baina hori por lo menos janaria da. Ya, claro, esan nahi dut, es como, seguro egiten nuela, conscientemente, voy a probar. Claro. Bai, baina ez dut zene, probatuko dut dirua. Segurazki Danel ere. No, nengoen nire fase freudiano oralean eta gauzak hauan Claro. nitxuan. Bai. Ah, baina, bale. Nemtzen nuen, tipo, kuriosidad daukat jakiteko... Baina ikusten nuen katua horrela joaten zela, eta esaten nuen nire ama, pues gateatu egin nuela, eta zin nintzela jaten. Claro, gateatu. Ze ona! Ze kontenta. Bai, oso ona zegoen janaria, bai. Bigarrena. Bigarrena da, hockey partidu batean, pues, badirudi, partidu hauetan, badaudela egituzte sorteoak eta sariak ematen dituzte, bale? Orduan, bazegoen sari bat, zela garbigailu bat, arropa garbigailua. Ah, bale. Eta orduan tokatu zitzaion emakume bati, super guai, que buen marido, regalazo. Típico, oparitzen dutela aspiradora, delako regalazo. Vale, pues ez, baina jaitxizenean garbigailuaren bila zen eskontzaeko eraztuna. Baina garbigailua... Ez, garbigailua inoiz ez zen agertu. Ah, zan broma bat, en Zen plan, broma zuretzako bat, atera duten kutsa handi bat, tipo, hau da garbigailua, eta erikitzerakoan, pues, ez zen garbigailua, hor zegoen ja eraztuna. Espero dut kaxa barruan egotia tipua belauniko. Ez, hori, ez, ustut, ez. Zango zateke Bai, hori. kaxa Zegoen bat. berarekin. Oye, me estoy cagando. 5 minutos más tarde. Bueno, zer moduz, Maider? Sentitzen naiz oso ligero, eta persona berria naiz. Gustora egin duzu kaka. Bai, Posten naiz, porque Bai. oso garrantzitsua da kaka gustora egin. bai, nire daukat virtude hori. Kaka egitearena. Kaka egitearena, da nire virtuderik handinan, jainkoak eman didan doanik handiena, Ez da gutxi, izan da nire transito intestinala. Ez da gutxi. Bai, porque bestia... Porque, oye, a ver, pues ez dakit negoen laugarrena hileran, pues tokatu zitzaidan transito intestinal, o, yo que sé. Horixe da, agortu zen beste guztia. Beste guztia, zen geratzen zenaren artean, oberena. Oberena. A ber, hori oso garrantzitsua da, ezin naiz joan komunera edozein lekutan. Eta ez bakarrik transito intestinala, dala, oza, erloju bat bezala, gutxienez hiru alditan, o 2 alditan egunean. Mama! Eta gainera hori daukadala errestasunak kaka egiteko dozein tokitan hegazkin batean izan ezik. Toterrena. Ni egazkin batean ez da ere. Nik egazkinean ez da baino, ematen diotelako kristoneko beldurra. Ez, baina... Baina trenean, bai. Baina... Pues igual hori laguntzen ez kaka egiteko, ez? Beldurra, no, te cierra el esfínter. Horixe da. Baina hegazkinarena da, porque, a ber, ni daukat paniko hegazkinei, oza, bueno, paniko, ez dut gustatzen. Ez dut gustatzen egan egitea. Eta, karo, beti entzun izan ditut historia hauek de... egiten dute aterrizaje forzoso... Bueno, forzoso, no? En plan, vamos a estrellar, ez. Baina, rollo, aterrizaje forzoso ez daki non, porque norbait egin du kaka eta usaintzen du pilo bat, edo norbaitek... Bai, eta norbaitek egin du kaka... Hori bai gertatu zela. Pasilloan. Pasilloan gertatu zen. Rollo, atake diarreiko total. Eta, tio, nire jagut bidaiatu kaka batekin hemen, que aterrizar y volver a despegar. Hori nan bilen pentsatzen. Osea, no. Kaka batekin hemen. Bai. Non? Pues ya tapatu. Lurrean. Lurrean. En plan, friki batek kaka inbadau, ez gelditu Itxoiten abioia. dut, me da igual. Baina gertatu zen, ez dakit noizko berria izan zen, baina izan zen jarto. Jarto, Ja, kaka, plan. por todas partes. Bai. Izan zen hori mundiala. Koprofagia. Mundiala Bai. izan zen. Eta... Mundiala. Kaka mundiala. Zesan bar nuen, zen gauza oso... Ez, agazkinetaz hitz egiten, enteratu zarete, Londresetik Singapurrera joaten zen hegazkin horretaz. Muy fuerte. Turbulentzia nahiko potenteak paireten ari zituzten,
eta egin behar zituen horrelako aterrizaje forzosoietako bat. Bai. Eta, karo, turbulentziengatik, pues badaude batzuk zaurituta, ze zeukaten zera... Gerrikoa jarri, eta orduan igual goraka joan da eta bat kreston osteak hartu zituzten. Bai, muy fuerte. Eta bat hiltzen, zeman zio... Bihotzekoa? Bai, ze, karo... Del susto. Karo, susto Ni naiz hori. Igual zeukan bihotza, Nik gauza honek ez dut jakin. Bai, baina begira, nik ikasi dut ni daukadala panikoa egan egiteari, ez naiz posten honetaz, baina egon denean hegazkin istripu bat edo zerbait gertu, es como, vale, ya por probabilidades ez zaitokatzen. Baina hola ez doia probabilitatea. Bai, ya, da lo del cambio climático eta de las zonas de la electromagneticidad, eta lurra planua da. Vale. Bai, no, ez du jakin nahi. Ez du jakin nahi. Gauza beldurgarri bat abioi baten. Bai? Da tontak edixea bat. Baina nire, kontoko dut tal programa honetan, nire arreba fanzan Mexikora. Ostia, bi daukadala 12 orduko hegazkin bat mendi gutxi. No, hau tontak edixea, da super tontak edixea. Vale. Nire arreba fanzan Mexikora. Eta ekarri zizkigun souvenir bezala muñekotxo txikitxo batzuk. Ikusi duzu Koko pelikula? Bai. Badakizu hildakoen mundura zeurekin doazen como compañeroak, badie como horrek. Eta muñekotxo batzuk. Eta esan zigun, hau, kondairaren arabera, eraman behar duzu beti zurekin, eta horrela, hiltzen bazara, badukazu norbait, beste mundura zurekin joateko. Eta nire da behir, oso simpatikoa, baina da nire txeko mesilen. Así que... Baina, bueno, fan nintzen, abioi baten, eta eraman nuen bidaian, bere katxarroa, eta itzultzerakoan, etorri ginen Bilboko aeroportu madarikatura. Eske Bilboko. Gorroto Ni hilabetero juten nahi zara. Bai? Ez dut nahi. Gorroto... Baina kontatuko izut. Nada bien. Venga, lasai. Eta geizterakoan, beti inbidau mierdoiren bat abioiak geizterakoan, porque Bilbon ez ditugu gauza normalak egiten aeroportuan. Aeroportuak beti inbidau zeuzen. Eta nik ez nekien berez zer den turbulentzia bat. Turbulentzia bat ez da abioiak egiten daren... Ez. Hori da ixia. Hori ez da turbulentzia. Turbulentzia da abioia gelditzen denean. Eta pum. Eta erori egiten zara, eta gero abioia berriro. Hori gertatu zen. Ja. Eta nire amak, nire onduan zen, eta klaro, pasajero guztiek txilixo egin gai, eta gero normal, hori ondo zen lan, dena ongi da. Eta nire amak obatu zuztan hola, klaro, bio gare paletos, como una chancleta, inoiz ez dugu ikusi horrelako gauzaik, eta ni, Eta de repente, poltsikoan neukan oso erabaki txar batengatik muñeko putea, eta ni, honaino. Honaino izan da, eta nire amakin onduan, nire amak ez da banda ikusten. Eta nire amak, Daniel, ikusten da lauda, eta ni, bai, esan ikusten. Eta ni, bai, ikusten da begoia ez da, eta ni, bizitza poli bat eukidet. Eukidugu, nire totalmente mentalizauta, nire gorputza dau, hainprest. Nire gorputza dau, hainprest, beste historia baduko tonena, baina ez da denbora dut. Nire gertatu izan baitera ite, egezkinan esan, bizitza zorientua izan dut. Bai. Benetan? Bai. Peski gainen izan zen, Bilbon, baina izan zen, okerren izan zen Londresen. Osea, bueno, nina goia obsesionatua guraldiarekin. Ze, karo, nire naiz hilabetero, businesswoman. Eta nun, claro, ya, begiratzen duana da, haizea. Porque da así como lo más... Orain, begiratu bat ere bai, las corrientes electromagnéticas, ¿sabes? Bueno, orduan, zegoen, Bilbon, 28 kilometro orduko, ¿vale? Vale. Pues gutxi, bien, venga. Eta Londresen, pues 42. Bueno, a ver, badira, baina, joder, ez da hurakan bat, ¿vale? O sea, normal. Bueno, igotzen naiz hegazkinean Bilbon, eta el komandante hasten da. Bueno, gaur badaukagu aixe desente, ikusten duzuenez, hegazkina, dagoenean ibiltzen palapista, ikusten duzuenez nola hegazkinaren egoak mugitzen diren, bueno, izan behar dugu ateraldi bat pixko bat mugitua, baina, bueno, dena normala, no seke, bueno, ateratzen da hegazkina, eta hasten da, fuma! Hori zer da? Fuma! Alde batera eta bestera? Umeako jukatzen, osea, en plan, alde batera eta bestera? Pero unas hostias... Baina ja goian? Goian ateratzen horrela, bumba! Osea, en plan, 28 kilómetros por hora. Eta ni, eta Londresen badaude 42! Eta Londresen zen modu zeldu zinen. Horrible, karo. Bueno, ni umei esaten, lasai, zientzia da, hegazkina ez da eroriko! Umei esaten hori. Bere buruari esaten. Lasai, zientzia da, hegazkina ez da eroriko, eta hau da nire amuleto eta ni.
Gizu nirean matx esaten dauen ematen jazela superdibertigarria. Esate dut, ez da ezer pasako, umiak da sabioian. Bai, pero que ni dauka teoria hori. De hecho, ikusten badu jendea con cara de mala gente, esate dut, mierda. Mierda. O gente txunga, ya, buah. Egazkin jende hori... Jende hori minaz. Orduan nik ezin dut hori pentsatu. Baina badaudenean umetxo txikiak tala, en plan de, nola jainkoak hil bar du jende hau, dala? Jainkoak ez dago inoiz. Bueno, da igual, da nire paranoia. Bueno, da nire paranoia eta nire zure amarekin teoria hori konpartitzen dut. Bueno, pues Londresen heltzerakoan, gertatu, osea, ni ez da inoiz gertatu, ezin zen lurreratu hegazkina. Eta bueltak emoten. Eta bueltak emoten, karo, eta karo. Karo, la movida da, Londresen ez daudela 3 hegazkin lurre egiteko daude, 30 piko. Orduan egon zaitezke orduak. Ikusten zen justen? Karo, joder ez ez. Bueno, nik uste nuen behin bat, itortzen horrela egin duen. ¡Qué mal rollo! Osa, gaunden, hegazkin guztiak egiten horrela, bueltak. Londresen, aeroportuaren gainean. Putreak bezala. Putreak bezala, eta gainera ikusten zenuen beste hegazkinak, los movimientos raros egiten zituztenak, rollo de, zuk imaginatu duzu hegazkinak egiten horrela. No, normal. Bueno, pues egiten zuten, ¡fuaa! ¡Fuaa! ¡Eta ni plebra, qué pasa! Eta, bueno, pues claro, ni ordu erdi jara, como tu tío, oza, jazdakiz erlajazio teknika egin, me va a dar un síncope, eta ni en plan, bueno, erlajatu, venga, no des la nota, mueak daude, se van a alterar, yo que sé. Konta barditxuak. Yo que sé, bueno, ya azkenean, venga, jeitxiko gara, ya nos toca el turno. Mira. Osea, ez dut izan, hain lurperatze mugitua. Lurra muxukatzen. Bai, rollo de, hor bai, la típica gente friki egiten dula... Zu ere. Ez, baina eske horretan era merecido, tia. Eske, si, Bilbon 28rekin zen komplikatua, imagínate 52 kilometro orduko... Nik txalo egiten dut beti. Eta berdin zait. Ez naz friki bat. Tipo horrek, eraman dau makina hori, airetik, jende guzti honekin barruan, aplauso, minimo. Niri ematen dutia txalo, txiste bat egiteagatik. Munduko piloto guztiei, Niri txalo ematen dutia, txiste bat egiteagatik. Txiste bat. Imagino, abioi bat eruetia, un txalo. Arrazoi guztia, gaurtik aurrera, beti ingo txalo. Txalo bere bat. Horixa. Bueno, 3 minutu ditugu zure sekzioko azkeneko zatira. Edo bestela bukatu ezakegu hemen. Ez eske hau da honena, joder. Baina zurea egin dugu, porque zuk esatu zara ja. Mordo bat. Nahiko txo. Kesatu zara ja? Mordo bat. Baina, Zeunden kaka egiten, ez konturatu. Bea, esan. Eta azkenekoa da, muy fuerte, gizonak deitu zituen militarrak, da errusiar bat. Me flipa. Militarrak deitu zituen, para hacer tipo las bromas locas, eta hizion broma bat bere emazteari, rollo, militarrak joaten ziren bikotea kotxean, militarrak gelditu zuten kotxea eta hasi ziren bilatzen droga. Eta aurkitu zuten droga poltsa bat delakoa, jarri zieten pistola buruan bioi, es que es muy fuerte. Pistola buruan eta ibili munduan. Pistola buruan eta ibili munduan, bueno, intentatu dute ritmoa. Tardun, pues ireki zuen poltsa militarra, karo, zu pentsa la situación, pistola buruan, zure mutikoa, bueno, en fin. Eta arduan ematen dio. Eta arduan, poltsa barruan, zegoen, eraztuna. Bi galdera ditut. Muy fuerte. Bata. Badago bideoa, Bi galdera ditut. Lehenengoa, tipuak bazeukan historia ja drogatemekin, edo zan sorpresa. O militar temekin, igual zen militarra. Baina ez dakizu? Ez. Eski uste dut, egokiagoa izango zela zure senarrak ez baduka ezer. Eski nik uste dut ez. En plan, de repente da como persona como super respetable bat, como guarderia bateko irakasle bat. Badakizu, como gozo super garabi bat, eta bigarren goz. Zuri hau guztoko gatzen? Zuri hau jasatea guztoko zitaizun? Osa, eskontzearen, osa, eraztuna eta droga ona edo eraztuna, bai, guai. Ez, porque izango zen... Militarrak ez. Que mal rollo. Izango ziren bi disgusto. Lehenengo en plan, hostia, militarrak, hostia, katxatzea. Eta bigarrena, que ez zegoen droga. Zerau, eraztun ba! Que bajona, que bajona! Baina maiden esan duen bertan eraztuna bai, eraztuna bai, eta droga ere, baina eraztuna bai esan duen. Biak bai, militarrak ez, tia, que mal rollo, niri ematen dit... Eta pijala bat buruan. Militantzia oso importante. Te lo juro, ni egingo nuela... Egingo nula kaka eta pixa, izango nintzen la típica galtzak horrela, bai, pixakin eta dena... Aceite de recino bat egiten denen bezala. Pistola bat buruan? Kaka eta pixa. Es que dauka transito intestinala, pues hori pentsa, pistola bat buruan, me cago, eta nirekin eskondu nahi duzik eta kagada imea. Hori da.
Ostras, Ze ona. Oso polita. Uste da jarri beste programa dut egitea. Bai, Zeuekin. pues... Amaitu da. Amaitu da? 40 segundo eta akabo! Eikos lego maitia. Thank you very much, mil esker, urrengo arte. Urrengo programa azkenengo ba. Egingo dugu merendola. Ez da existitzen ja. Ezin dugu egin merendola. Ez dugu jaten, hori da... Dieta. Bakel pertsonek egin dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.